lortzen dugun bideiatzea. 2 eta 3. Pasa. Txaren barruan agertu da. Buruz gora, kriston kakanastea. Eta karta guzti hauen artean, berak hartutako txotako pika. Karta bat. Gaur, azten dugun 11 egunetako aldiak ez du amaierarik. Erabileraren aroa ez da eta sekula amaitzen. Euskararen aldia egunez egun ekinez transmititzen da etorkizunera. Eman euskarari arnasa. Mintzakideak elkartuz, eman elkarri babesa. Batera eraginez, erabilera handituko dugu. Gehiagorekin, gehiagotan. Jantzi txapa beraz eta, gora euskara duna eta gora euskaraldia.